hasiera izan zen postontzi digital bat, Dinamarkatik ekarritako idei bat. 2008-tik 2011-era egon ziren Dinamarkako gobernuarekin eta hango postontzia digitalarekin, deitzen dena eBox. Eta, bueno, harremanak eta negoziaketak egin ondoren, ona ekarri zuten ideia, eta ona ekarri zuten nola burutu zuten eurek ideia hori. Eta 2011-an aurkeztu zen postontzi digitala herritarrentzat. Hor, nahiko esfortzu handia egin zuten jakinarazten, zer zen postontzi digitala eta zertarako balio zuen, eta oraindik enpresetara hurbiltzen garenean gogoratzen dute postontzi digital aurrekoa. Nolabait esateko, Jaurlaritzak sortutako postontzi digitala. Baina orain beste gauza bat gara. Hasieran asmoa zen norberak eskatzea postontzi hori gauza jasotzeko, bankuen komunikazioak, Osakidetzako ez dakiz zer, hori zen hasierako ideia, baina hori aldatu egin da. Orain gehien egiten duguna da enpresa batengana joan eta aurkeztea Metaposta plataforma komunikatzeko plataforma pribatu bezala. Hau da, enpresak egiten ditu postontziak, postontzi hori horietan bidaltzeko nominak, kontratuak eta olako gauzak. Hori izan da geure ustez aldaketa garrantzitsuena. Hasieran norberak eta oraindik ahal du postontzi bat sortu, baina orain enpresak edo enpresek egiten dituzte postontziak. Eta erabiltzen dituzte postontzi horiek komunikazioak bidaltzeko. Komunikazioak eta sinadura, sinadura digitala. Hori ere aldaketa bat izan da. Postontzi digital bat da postontzi bat, baina papera jaso ordez, jasotzen duzuna da artxibo elektroniko bat. Zuk postontzi bat izango duzu, postontzi bakarra izango da, digitala, eta hor jasoko dituzu arlo publikoko gauzak eta arlo pribatukoko gauzak. Oraindik egiten dugu gehiegi, egiten duguna da, jasotzen dugu e-mail bat, e-mail horretan etortzen da erantzita artxibo bat, PDF-a normalean edo beste artxibo mota bat, eta nahi gabe eta konturatu gabe, zaiatzen gara imprimitzen, digitala den artxibo hori fisikoa bihurtzeko, analogikoa bihurtzeko. Askotan gauzak egiten ditugu orain arte horrela egin direlako. Horrezatik dinot nik, eraldaketa izango da digitala bai, baina kulturalare bai. Enpresa mailan denetarik daukagu, ertainak, txikiak eta multinazionalak, denetarik. Nahi dutena da langileen eta enpresa arteko harremanak digitalizatu. Eta horretarako Metaposta aukera bat da. Aukera ona eta gainera euskaraz sortuta. Metaposta da enpresa batek nahi baldin badu euskaraz lan egin, gure arloan gara aukera bakarra. Horrein eskatzen digute, espreski euskaraz instalatu nahi duela edo erabili nahi duela. Horrein gehiago eskatzen dutela, dana euskaraz. Sinatzen den kontratua, plataforma, mezuak, beste aldean dagoena euskaraz bebai erantzutea, bai, guk gutxienez nabaritu dugu hori, aldaketa hori. Ba, guretzat oso lagungarria da. Azken finean batzen gera, beste pertsonak eta enpresak ezagutzeko aukera ematen digu, eta gure ikuspuntutik elkarlana sortzeko ezinbestekoa da egoteko hori. Elkarrekin egotea, elkar ezagutzea, eta horrek laguntzen du eta lagunduko du gehiago proiektuak sortzeko. Guretzat oso interesgarria da gure artean proiektuak eta ideiak bultzatzeko. Amonak esaten zuen, los dineros en castellano, no? Ba, egia da. Eta oraindik, nahiz eta euskara erabili eguneroko hainbat arlotan, gero profesional arloan, hor nolabait kostatzen zaigu erabiltzea euskara. Eta hori ez da jakitea edo ez jakitea, hori ez da errestasun gehiago izatea edo ez. Hor dagoena da, aldaketa edo eraldaketa kulturala.
nolabait esatea, bueno, egunero erabiltzen dut euskera nire bizitzan, erabiliko dut bebai enpresan dudan bizitzan eta arlo profesionalean, baina kostatzen da. Kostatzen zaigu eta kostatzen da. Interneta da aitzakion bat erderaz edo ingeleraz, bueno, gehien bat erderaz gauzak kontsumitzeko, ikusteko telebistak, entzuteko hainbat musika. Hor erronka bat daukagu, erronka ez da erraza, baina saiatu behar gara erronka horri aurrera egiten.